Deabru jauna, aita hilezkor baten nire semeak dira. Atarrabia, Mikelatx, behar duten maisua zara. Onartzen ditut. Barnetik ihau, utzi behar dugu. Oso ondo nago hemen. Maite zaitut, Mikelatx, baina galdu zaitut. Banoa. Zerbitzatu nahi nuke, jainkoa eta jendeak. Itzala ebatsi didate. Itzali gabe, etzara salbatua izaten ahalko. Mikelatx, itzala itzuli ezadazu. Anaiak gara, baina ez du elkaren eiterik. Atarrabia, haukeratu zaitu, zu. Harla parla ginguaki, portazela portami, kiru, daru, pek! Mendekatuko naiz. Bedera, bedera, bora behera,